Kaixo, arratsaldeo, nik naiz eta Laurak laguntzen digu etxerako lanak egitea. Kaixo, Laura naiz eta daukagunean kontrolak Laura laguntzen digu ikasten. Kaixo, Eli naiz. Ondo iruditzen zait Laura laguntzea nahi dugunean. Kaixo, Destiny naiz eta nire ustez letxerako lanak egiterakoan biziktasuna behar dira. Kaixo, Ander naiz, eta ondo portatzen bagara azken 15 minutuetan ordenagailuak hartzen ditugu. Kaixo, Marian naiz. Laura laguntzen digu ez dugun gazak ulertzeko eta gainera oso ona da. Kaixo, Idoia naiz, niretzat Laura jateko